Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, erreakzio kimikoen energiari buruzko ariketa bat egingo dugu. Pasadan bilan ikusi genuen moduan, zen erreakzio exotermikoak eta endotermikoak zer diren azaldu genuen. Eta kasu honetan, reakzio berdina daukagu, baina beste datuekin. Erreakzio horren energia kalkulatzeko egin behar dugu beste bideoan ikusi egin genuen moduan, loturak apurtutako energia ken sortutako loturen energia. Orduan, geratuko da. Zein dira apurtutako loturak berriro, AB eta CD. Orduan, bi datu hauek behar ditugu. Hau da, 271,4 kilojulio gehi 442,1 kilojulio ken sortutako loturen energia. Hau da, bi datu horiek. Dela, 274,5 kilojulio gehi 182,8 kilojulio. Hau, kalkulagailuan egiten badugu, energia geratuko da 256,2 kilojulio. Energia honen balioa positiboa denez, erreakzio endotermiko bat dela dakigu. Hau zen da deno, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.